Egunon lagunak! Zer moduz doa eguna? Gaur asteazkena da! Txapeldunak zarete. 3 egun daramatzaguia etxean. Eta primeran egiten ari zarete. Eutzi gogor bai? Bueno gaur lehenik eta behin, Alba zoriondu behar dugu. Alba zorionak! Zure urte betetzea da gaur, handia egiten ari zara. Oso ondo maitia. Bueno gaur burgiren 2 ipuin kontatuko ditugu. Arratzaldean, burgik bezarkada bat behar du. Eta orain goizean, lasai burgi! Venga, ziko gara? Lehenengo prestatu behar gara. Venga, begiak. Ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ongareki, itzi, bale, entzuten dugu, ikusten dugu, eta izilik gaude, bale prez gaude orduan. Lasai burgi! Beitu, burgi aitatxorekin dabil. Aitatxo, zer daukazu eskuan? Hemen? Hemen ez daukate zer. Ez aitatxo, esku horretan ez, bestean. A ber, ze daukan aitatxok? Txano berri bat dauka burgirentzat. Txano gorri bat oparitu dio aitatxok. Burgik bazeukan bufanda gorria, eta orain ere txanoa dauka. Burgi, nora zoaz? Lagunei erakustera noa aitatxo, gero natoretzera. Eta burgi, korrika batean joan eginda. Eta hain pozik zegoen beretzano berriarekin, bueltaka eta bueltaka, zidala eta txiri bueltak, eta pino puente, eta gora eta bera, eta beitu bere laguntza guztiak. Hola! Konturatu denean, burgi triste jarri da. Ai ama, nere txano berria apurtu egin dut. Lasai burgi, esan diote bere lagunek. Konponduko dugu. Eta arditxoak artila, zati guztitxoak hartu, eta txanoa berriz ere jarri diote buruan burgiri. Ez, erantzun du burgi, horrelakoa ezen nere txanoa. Txanoa apurtuta dago. Orduan, behi agertu da. Nik erabiliko dut orduan. Ez, esan dio burgi. Hori nire txanoa da, ez da zurea. Baina orduan, txori bat agertu da, eta behiaren burutik, txanoa hartu du. Hori nire txanoa da, esan dio burgik. Txoria bere abia egiteko hartu du. Burgiri hori ez zaio gustatu. Eta bapatean, klin, klan, euritantak hasi dira. Orduan, untxia agertu da. Hala, ze ondo erabiliko dut hau nere etzea estaltzeko, bestela busti egingo naiz. Ez, esan dio burgi, hori nire txanoa da. Lasai burgi, esan dio untxia, mukiak kentzeko erabiliko dugu. Eta mukiak burgiri kendu dizkio. Zer gertatzen zaizu burgi? Aitatxok txano berria oparitu dit eta apurtu egin zait, aita zerretu egingo da. Lasai burgi, zoaz etzera eta aitatxorekin hitz egin, ez da zerretuko zurekin. Eta burgi triste eta poliki etzerako bidea hartu du. Etzera heldu denean, amatxo eta aitatxo, kafea eta madalena jaten zeuden. Zer gertatzen da burgi? Galdetu dio amatxok. Triste nago. Nun daukazu txanoa, burgi? Galdetu dio aitatxok.
eske hasi nahi saltoka eta jolasten ta txanoa apurtu egin zait aitatxo barkatu. Lasai burgi, esan dio aitatxok, nire utziko dizut, baina zaindu ondo. Txanoa ezin duzu berriro apurtu. Eta aitatxok burgiri bere txano erraldoia oparitu dio. Eta beste txanoa ardiei eman die burgik. Hala, begira, platano txanoa. Eta lagunen txanoa, beitu? Ui, iskutatzeko txanoa. Eta hemen lagun honen txanoa. Galtzontxillo txanoa. Eta lapurretak egiteko txanoa. Eta pizontzi txanoa. Txiza egiteko. Eta maitasunez betetako txanoa. Eta familia osoko txanoa. Wow! Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Bueno, lagunak, begira, gauza bat eskatuko dizuet gaur. Egun hauetan, ipuin pilo bat kontatzen ari gara, eta nik eskolatik ipuin pilo bat ekarri nituen. Baino, erosi beharko ditugu berriak, bestela ipuin barik geratuko gara. Orduan, gogoratzen baduzue ipuin polit bat, esan amatxo daitatxori, niri korreoz bidaltzeko eta kontatuko ditugu, bale? Bueno, lagunak, goiz polita pasa, alba oso ondo ospatu zure urtebetetzea, eta arratzaldean burgiren beste ipuina kontatuko dugu, bale lagunak? Agur!